Trabei aurre egin eta egungo sistemari buelta eman da zaintza eredu publiko eta komunitario berri bat eraikitzeko aldarria egin du mugimendu feministak goiz honetan Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Azaroaren 30ko greba feminista orokorraren aurretik Iruñan eta Bilbon Espainiako gobernuaren atzerritarrentzako bulegoetan egin dute agerraldia. Donostian Gipuzkoako Foru Aldundiaren gizarte politikako departamentuaren aurrean eta Gasteizen Arabako diputazioaren parean. Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata heldu da eguneko albistegiari heltzeko unean. Gaurkoan Azoraren 30ko greba feminista hizpide. Iruñeko agerraldian Ekine Pedriatik eta Naroa Unanuak hitz egin dute mugimendu feministaren izenean eta zaintza sistema irautzeko urgentzia aipatu dute entzun. Bizitza duinak eraikitzeko bizitzak zaintzea ezinbestekoa da. Baina lan hori erabat ikusezin mantentzeko interesa dute batzuk. Lan horiek soldatapetik zein lan erregimen orokorretik kanpo utzi, negozio egiten baitu. Horrela, zaintza lanak emakumeen eta geroz eta gehiago emakume migratu eta razializatuen gain jartzen dira, baldintza eta esplotazio egoera muturreko. Laster helduko diogu bueltan eguneko argazkiari lehenago baina bada besterik Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dutela gogoratuz hartu zuten atzo hitza Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko Espainiako Kongresuko diputatuak eta Joseba Agirretxea EAJkoak osoko bilkuran. Kongresuan euskaraz egin ahal izateko urratsa egin zen atzo eta goraipatu egin zuten. Hala ere salatu zuten Euskal Herriko herritarrek sarri ez dutela eskubide hori. Francina Armengol sozialista Kongresuko mahaiko lehendakari izendatzeko negoziazioetan exigitu zuten Eskerra Republikana eta Junts per Katalunia alderdiek Kongresuan estatuko hizkuntzak gutxituetan egin ahal izatea. Arau aldatzeko bilkura atzo izan zen eta lehen aldiz diputatuek euskaraz, katalanez, galizieraz, asturieraz eta aragoieraz aritzeko aukera izan zuten Kongresuko mahaiaren herrietarik jaso gabe. Aipatutako ezain beste hainbat irudi deigarri utzi zituen atzoko Kongresuko saioak. Esaterako, PPko bozeramaileak atzo bertan esan zuen haren alderdiak ez dituela hizkuntzak ofizialak erabiliko ganberan. Atzoko saioan ordea euskaraz ere egin zuen eta gainontzeko ordezkari politikoei barre eragizien horrek. Aparte, Jose Ramon Gomez Besteiro PSOEko diputatu galiziarra izan zen hitza hartu zuen lehenbiziko diputatua. Galizieraz hasi zuen mintzaldian. Segituan entzun ziren kexuak eta jarraian eserlekutik altxatu eta atera egin ziren Voxeko 33 diputatuak. Euskara hizpidea atxekabea azaldu zuen Euskalgintzaren Kontseiluak atzo atzeratu egin zelako euskara, katalana eta galiziera Europako batasunean ofizialtzeko eskabidearen gaineko erabakia. Kontseiluaren arabera erabaki hori argudio eta oztopo politikoetan oinarritu da. Helen elkartean batutan ari da Europako hizkuntza gutxituen aldeko beste hainbat erakunderekin batera. Agerraldia egin zuten astelehenean Bruselan eta aldaketak zer onura ekar ditzakeen nabarmendu zuten. Horiek horrela aldeko botoa eskatu zieten Europako batasuneko 27 estatutako gobernuei hizkuntzen prestigioa areagotzea zain hainbat arrotan pausoak egiteko lagungarria litzatekeela uste dute. Bestaldetik, liskarrean hasi dute ikasturtea sindikatuek eta Eusko Jaurlaritzak eta zaila izango da alde biak laster batean elkarrekin konpontzean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publikoan 150.000 langile deituak baitituzte ELA-LAB, Comisiones Obreras, H, Estilas eta SK sindikatuek. Urriaren 25erako eta abenduaren 19erako ditutako greba egun horiei buruz galdetu zioten atzo Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako eledunari hain zuzen ere astearteko gobernu bileraren ostean gobernuaren iritzia ematearekin batera Zupiriak nolabait interpelazioan gizartera ere zabaldu nahi izan zuen. Haren arabera gobernuari gustatuko litzaioke jakitea zer iritzi duen gizarteak greba egunei buruz, ea gizarteak ulertzen dituen
eta haiekin bat egiten duen deialdiek eragin zuzena izango baitute gobernuaren, aldundien eta udalen zerbitzuetan eta baita osasungintza eta hezkuntza bezalako oinarrizko zerbitzuetan ere. Edonola ere, gobernuak uste du greba egiteko arrazoiak Jaurlaritzaren eskumenetatik kanpo dauden eremuei dagozkiela. Eta grebak izpide Euskal Herriko Unibertsitateko ordezkoek lan baldintza prekarioetan egiten dutelan eta hori salatu dute gaur LAB, ELA, Steilas eta Komisiones Obrera sindikatuek Leioako kampusean egin duten agerraldian eta iragarri dute irakasleak eta ikerlariak grebara deituko dituztela urriaren 11-erako. Greba babestuko dutela iragarri du egoera salatzeko sortu zuten Euskal Herriko Unibertsitateko prekarioen koordinadorak baita ere. Martxoan sartu zen indarrean losu Espainiako Unibertsitate Sistemaren lege organikoa. Ordutik, Euskal Herriko Unibertsitateak irakaskuntza lana egiteko lanaldi partzialeko kontratuak eskaini dizkie ordezkoei eta 800 euroko soldatak gauzak horrela hauek dira sindikatuen aldarrikapenak besteak beste. Lanaldi osoko irakasle ikertzaileen ordezkapenak lanaldi osora egitean soldatak handitzea, erosalmena berreskuratzeko eta osagarri gehigarriak eguneratzea. Bestaldetik egitarau zabala antolatu du bizi mugimendu ekologistak urriaren 7 eta 8 Euskal Herria burujabe topaketak egingo dituzte Baionan lurralde jasangarri burujabe eta solidariorantz jo beharko dela aldarrikatzeko. Gael Bident bizi mugimenduko kidea. 2008tik goiti lurraldearen proiektu bat emaiten dugu eta hor aurkeztuko dugu eta partekatuko dugu ukigarria izan dadin eta gauzetzeko hori elgarrekin hori presentatuko dugu eta partekatuko ditugu aterabideak eta ere eztabaiduko dugu hori elgarrekin, instituzioekin eta gizarte zibilarekin ere. Azken asteetan Nazio Batuen erakundeak argitaratutako 3 albistek eman dute egoeraren larritasunaren berri. Klima krisiari aurre egiteko herrialde aberatsek hartutako neurriak ez dira nahikoak, ez tenperaturaren igoera Parisko ituneko 1,5 graduetan mantentzeko, ez giza garapena erdiesteko, ez da osasuna bermatzeko ere. Atzo bertan munduko osasun erakundeko idazkari nagusiak azken argudio bat jarri zuen mahai gainean. Klima krisiak muturreko klima atakar eta horrek bizitza asko jartzen ditu arriskuan, gaixotasun infekzioen zabalpena laguntzen du eta elikadura segurtasuna urratzen du. Gauzak horrela, Antonio Guterres Nazio Batuetako idazkari nagusia bihurtu da azken aldian munduan larrialdi klimatikoari buruz mezu indartsuenak plazaratzen dituen liderra eta bide horretan argudioak soberan dituela ikusita klima ambizioari buruzko oizkanpoko bilerara deitu du gaurko Nazio Batuen egoitza nagusia. Eta lerroburuekin bukatzeko kultur arlora salto, 17 artista eta musika talde berriek 22 herritan eskainiko dituzten kontzertuekin abiatuko da, Bira Nafarroan barna programaren 2. fasea iraiaren 21-tik azaroaren 24 adixetasunetara. Para empezar el baile, si ahora en tu habitación me has convertido en el rehén de tus silencios, cansada de palabras, de amores viejos que no vieron nada, que ya no quedan más cojones que dejarnos escapar. Asteazkenak dakartzan lerroburuak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko argazkiari, mugimendu feministak zaintza eredu kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala gainditzera dei egin du. Gizonak ere aipagai izan dituzte azoraren 30ko grebaren harira, haiei ere exigitzen zaien dagokien ardura har dezatela eta prozesura batu daitezela. ¿No lo cuenta?
bizitzak erdigunera! Azaroaren 30ko greba feministaren bueltako gehiagoren esperoan martxan da beldur barik ikusentzunezko lehiaketaren 14. edizioa. Azaroaren 10 arteko epea izango dute, 12 eta 20 urte bitarteko nerabeek gazteen artean parekietasuna eta sormena bultzatzen dituen ikusentzunezkoak aurkezteko. Bestaldetik, Orlando Antzeslanak inauguratuko du jabetze feministarako eskolaren ikasturtea ostegunean. Virginia Woolf idazlearen liburu batean oinarritutako lana da, Valdemorillos Madrilgo udal gobernuak bere programaziotik erretiratu zuena pasaden ekainean. Teatro de Fondo kanpainaren arduradunek lanaren ekoizleek beto ideologiko bat izan zela salatu zuten. Antzeslanak generoa eta identitateari buruzko hausnarketa kritikoa egiten baitu. Orlando bihar ailegatuko da Gasteizen, hori bai gonbidapen guztiak jada agortuta daude. Gauzak horrela aipatu dugu lerroburuetan ere hizkuntza gutxituetan mintzatu ahal izateko kongresuko araudia aldatzeko osoko bilkura egin zen atzo. Euskal Herria Bilduk eta EIOtak begionez ikusi dute, baina egoera salatu dute. Buenos días, bon día, eguno. Una doble honra. Es una doble honra, ya que me permite estrenar el sistema de interpretación simultánea en la que es mi lengua materna. Por favor, señora Rodríguez de Millán, usted sabe perfectamente que no se puede interrumpir a ningún orador. Bueno, ven cómo no es tan malo esto de hablar en otras lenguas que rompemos a la derecha. Jo avui aquí parlaré en català, primer perquè puc. Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugu. Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugu. Hau izan da, eta jarraitzen du izaten Euskaldunon helburua. Hau da, Euskal Herritarron gehiengo zabalak, euskalgintzak eta eragile sozial, sindikal eta politikoek partekatzen dugun helburu argia. Euskal Herri osoan, eremu eta esparru guztietan, euskaraz bizi ahal izatea. Neri dagokit gure taldearen izenean hitz egitea,
Kongresuko tribuna honetan moztua izatearen beldurri gabe lehenengo aldiz, gure ama hizkuntzan aritzea. Sortea handia dugu, hau da egia. Espainia hizkuntza komun bat partekatzen dugun komunitate politiko bat delako. Nazio bat, gaztelania hain zuzen ere. Eta era berean, beste ama hizkuntza batzuk bizirik mantentzen dituelako. Aipatutakoa ez den izan hizkuntza gutxituen bueltan asteartearekin jaztutako kontu bakarra euskara, katalana eta Galiziera Europako Batasunean ofizialtzeko eskabidearen gaineko erabakia atzeratu egin dute Bruselan. Hemos propuesto iniciar su despliegue primero con el catalán y seguidamente con las otras dos lenguas. También he destacado que no se trata de lenguas minoritarias. El número de hablantes del catalán expuesto supera a varios idiomas ya oficiales de la Unión Europea. Es una mala noticia, si es que esto es así, se confirma que desde luego en Euskadi no se entiende. Ekonomia arloko gaietara salto, herri ekimeneko kideek, talde eta sindikatuek gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino osatzeko eskatu diote Nafarroako parlamentuari eta besteren artean azaroaren 11an manifestazioa deitu dute Iruñean. Nafarroan 51.000 lagunek dute 1.080 eurotik behitiko pentsioa. Horietatik 166 emakumeak dira. Argiki antzeman dena genero arrakala. Aski ongi ikusten delako emakumea zaintza lanetan aritu dela haunitzetan. Herri ekimeneko kideek bizitza duin bat izateko nahikoa ez diren diru sarrerak direla ohartarazi dute. Eta beraz Nafarroako gobernuari eskatu diote ardura ardezan gutieneko pentsio horiek ziurtatzeko. Exigitu nahi duguna da bai Nafarroako gobernuari, bai parlamentuko alderdi politiko desberdinei, da 1.080 euro baino gutxiagoko pentsioak komplementatzea 1.080 euro arte. Hau egiteko eskatzen diegu Nafarroako urrengo aurrekontuen legean partida bat aurreikustea pentsio hauek komplementatzeko. Uste dugu 1.080 euroko pentsio minimoa ezinbestekoa dela bizitza duin bat garatu ahal izateko. Gisa horretan, 60 milioi euro bideratuta, pentsio txikienak dituzten 22.000 nafarri ziurtatuko litzaieke 1.080 euroko pentsioa. Eskaerak ala, manifestazio antolatu du 1.080 orain herri ekimenak. Azaroaren 11an izanen da arratsaldeko 5 herrietan Iruñeko baluarten. Inoiz baino hotel gehiago daude Euskal Herrian eta hori zenbait protesta eragiten ari da turista gehien erakartzen dituzten hirietan eta herrietan bertakoentzako etxeak eta beste zerbitzu batzuk urritzen dituelakoan. Baina lagun nahikoa bezerorik irekitzen ari diren ostatu horientzat, baietz diote datuek udan behintzat bete egin baitira. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako datuak eman ditu gaur Eustatek eta horietan agertzen da abuztuan eskainitako geletatik 97,7% beteta egon zirela. Iaz baino 2 puntu handiagoa da ehunekoa eta Eustaten serie historikoko betetze mailarik handiena da. Eskainitako hogei dagokienez, 2018an, 2023an baino pixka bat gehiago bete ziren, baina kontuan hartu behar da orduan baino eskaintza handiagoa dutela bisitariek. Azken 5 urteetan 15,5% handitu da eskaintza. Eustaten arabera
bertan bere eremuan 607 hotel establezimendu daude, iaz baino 12 gehiago eta 2018an baino 33 gehiago. Gipuzkoan daude hotel gehien, baina hala ere Bizkaia da bisitarik gehien erakartzen duen lurraldea. Ezinak izpide etxegabetzen auzian ez ikusarena egitea leporatu diote Gasteizko udalari. Hain zuzen ere Gasteizko udalak etxegabetze askotan izandako jarrera salatu du etxebizitza sindikatuak. Anartean Gasteizko udalak iragarri du bulego bat irekiko duela etxegabetzeak prebenitzeko Nerea García. Etxegabetzak prebenitzeko bulego bat irekiko dute, informazioa aholkularitza eta prebentzioa eskaintzen duena. Honek ez ditu inolaz ere etxegabetzeak etengo, eta are gehiago ez du bermatzen etxegabetutako familia edo pertsonek alternatibarik lortuko dutenik. Urrutik joan gabe Gasteizko udalak bizikleta konpontzeko guneak ezarri ditu, Bidira eta Zaramaga eta Arriaga auzoetan kokatuta dauden guneak aintzinako kabina telefonikoak dira eta proiektu honen helburua da kabina horiei beste erabilera bat ematea. Irse elkarteak Irantzulekue artistarekin batera garatu du ekimena udaletxearen laguntzarekin. Gasteizen 2021an 94 telefono kabina zeuden hirian zehar. Gaur egun ez daude funtzionamenduan eta Gasteizko udalak erabaki du horietako 10 beste erabilera bat ematea. 8 Idearte elkartearen eta espazio publiko sailaren esku daude. Gainontzeko 2 gizarte politika sailaren ardura dira. Azken 2 horiek telefono kabina izateari utzi diote eta bizikletak, patineteak, gurpildun aulkiak eta umentzako aulkiak konpontzeko gune bihurtu dira. Ekimenean Irse elkarteak, Irantzulekuek eta Gasteizko udalak parte hartu dute. Kabinei beste erabilera bat emateaz gain, proiektuaren helburua ere da auzoko gazteek parte hartzea eta auzoaren parte sentitzea. Ideia pixkat prozesua aurrera emateko Irantzulekoarekin batera eta proiektuko gazteekin batera prozesu parte hartzaile batekin hasi zen, bai diseinua, hori, pixkat nola geratuko zen. Lehenengo helburu horrela orokorrena da, bai gaztek, auzoetako eta kaleko puntuak eta auzoa pixkat beren ganatzea eta auzoaren parte sentitu eta auzoa haien parte sentitu ere. Baina, bukatu dugu, egonda hemen uda osoa Irantzu bukatzen eta azken retokeak ematen eta lortu dugu. Seinaletika garatu genuen, ideiak ere, bizikletak, bizikleten elementuak, naturarekin harremanak, ideia horiek ateratziran, eta 3 edo 4 diseinu aurkeztu nituen, beraiek aukeratu zituzten bi taldeak berdina, orduan izan zen, moldatuko dugu, emango diogu beste kolore bat, eta holan aldatu dugu, eta izan da prozesu korapilotxuaz, eta bideo batzuk apurtutak zeuden, orduan plantxa metaliko batzuekin konpondu ditugu, gero beste plantxa batzuk moztu, egin dugu nahiko konponketak kabinetan, eta oso zikin zeuden, pegatin askorekin, orduan izan da hori garbiketa, eta gero margoketa lana, eta barnizak, eta gero bizirekin etorri ziren, jarri zituzten ja erramintak, eta ja jendea zida erabiltzen, hasi que oso posik. Gune bakoitzak gurpilak puzteko gailua eta hainbat erraminta ditu, bizikleta edota beste gailu batzuk konpontzeko. Gainera, ikus dezakegu diseinuak mugikortasun jasangarriari keinu bat egiten diola.
Bada Gasteiztik Bilbora joko dugu orain izan ere udalak aginduta Agirre lehendakariaren etorbideko zuhaitzak mozten hasi ziren atzon aste artearekin orotara 60 zumar botako dira eta zuhaitzak moztaren aurka protesta egin du Stop Tala Deusto plataformak. Bilboko udalak aginduta Agirre lehendakariaren etorbideko zuhaitzak mozten hasi ziren atzo eta herritarrak haserre azaldu dira. Agirre lehendakariaren etorbidean zutik geratzen diren 60 zumar botako dira eta honen aurrean zuhaitzak moztearen aurka protesta egin du Stop Tala Deusto plataformak. Protesta zaratatzua egin zuten atzo eta bertan modu simbolikoan emakume bat zuhaitz batera lotu zen. Udalak argudiatu du zuhaitzok gaixorik daudela eta sumarren egoera txarra eta sustraien ahulezia dira mosketa egiteko udalak eman dituen arrazoiak. Stop Tala Deustoko plataformak ordea zuhaitz osasuntsuak mozten ari direla adierazi du eta zuhaitzen benetako egoerari buruz gezurra esatea leporatu dio udalari. Ana Binals elkarrekin Bilbo udal taldeko kideak azpimarratu du ez dela koordinaziorik izan mugikortasun eta jasangarritasun sailen artean eta jakin nahi dute jasangarritasun saiak zein iritzi duen zuhaitz mosketen bueltan. Deustuko mosketarekin ikusten ari duguna da ez dagoela koordinazio handirik mugikortasun eta jasangarritasun saila plangintza zailarekin ez dago koordinazioa eta gu planteatzen duguna ea zer pentsatzen duen jasangarritasun saila lehendakari Agirre zuhaitzen mosketari buruz. Ze azkenean beti esan dugu jasangarriaren zailatik ez dela borrokatu edo defendatu Bilboren jasangarritasuna. Eta guriko eskatzen gaitu azkenean ez dela ezer egiten gure jasangarritasuna den alde. Marta Fernández Stop Tala Deusto plataformako bozeramaileak udalaren gardentalsun falta kritikatu du eta egoera ikusita Eusko Jaurlaritzari exigitu dio hiri zuhaiztia babestuko duen lege bat egitea. Zuhaitzen mosketaren obrak hasiko zirela jakin zenetik ostegunero protestak egin dituzte herritarrek eta hala egingo dute ostegun honetan ere. Bada oraingo honetan kirol arlora egingo dugu salto izan ere bada zer ospatu Maialen Sorrautek eta Olatz Arregik zilarrezko domina lortu dute munduko slalom txapelketan. Albistegiarekin bukatzeko berriz, kirol arlotik kultur arlora hurrengo asteburuan egingo dute iraiekoak egitasmoa Lekeition euskal poeten lana, gizarteratzea da jaialdiaren helburu nagusia eta hitzaldiak, irakurraldiak eta errezitalak prestatu dituzte besteak. Beste euskaltzaindiak antolatu du Lekeitioko udalaren babesarekin. Ekimen berri honen bidez, hori nahi dugu kaleratu eta jendearen aurrean jarri. Hizkuntza ez dela bakarrik, arau, gomendio eta irizpen. Hizkuntza ere egunero egiten dela eta ez bakarrik hiztunen ahotan, espada hiztunen gozamenean. Eta gozatzeko zer hobe literatura eta poesia. Lau helburu nagusi ezarri ditu. Bata, azken urteotan euskal poesiak hartu dituen bideei buruz hausnartzea. Beste bat, han hemengo poeten lana zehatzago ezagutzen laguntzea. Hirugarrena, belaunaldi zahar eta gazteagoetako ahotsak eta adierazkerak erkatzea. Eta laugarrena,
harremanak zabaldu eta solasgune berriak sortzea. Eguneko berriak ala gaurkoan Josu Etxaburu gure eskuko bozeramailea izan da guran gaur magazineko elkarrizketa nagusia eta egin dugun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian erabakitzeko eskubidearen garrantzia hizpide azaldu. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramailea. Kaixo Josu eta ongi etorri. Eskerrik asko eta eskerrik asko gonbiteagatik. Bueno, hasteko, astion albiste izan dira, hizkuntza gutxituez hitz egingo dugu. Izan ere, atzotik Madrilgo Kongresuan euskaraz hitz egin daiteke eta besteak beste alderdiek erabaki hori goraipatu dute. Hala ere gogoratu beharra dago Euskal Herritarrek sarri ez dutela eskubide hori eta gero bestalde euskara, katalana eta galiziera Europako Batasunean ofizialtzeko eskubidearen gaineko erabakia atzeratu zuten atzo eta hori derata kontseiluak atzekabea azaldu zuen. Hizkuntzako gaiari helduta atzoko egunaz zein da egiten duzun balorazioa? Nik uste ala beharrez, balorazio ona egin behar dela. Naturala eta normala dena, beste esparru batzuetan natural eta normala izatea ze gutxiago, ezta? Eta nik uste atzo gainera argi esan zutela euskeraz bizi nahi dugula, baita ere euskerak egiten gaituela, Euskal Herria euskararen lurraldea dala, euskaldunok ere milaka batzuk bagarela euskeraz mintzo garenak eta badugula gure egitasmoan zenbat eta Euskal Herritar gehiago euskaldun izan, euskaldun oso izan, hori askoz ere garrantzitsua izango dala gure etorkizunerako. Beraz, bat etorrita, atzo inolako erabakirik hartu ez izanaz eta atxekabe tasun puntu horrekin, nik uste bidea hori dela eta bidean gaudela. Bidean gaudela hain zuzen ere, gure hizkuntzak ere beste esparru guztietan lekua izan dezaten, eta egia da atzo agertutako jarrera batzuk ere, gure hizkuntzarekiko mespresua agertu zuten heinean, Euskal Herri osoari ere luza dakiokeela, mespresio hori hizkuntzaren bidez. Bestalde, Josu, beste bin ere Euskal Herrian mugak ez ditugula nahi aldarrikatu du gure eskuk, oraingoan la bueltan ez da, eta Nafarroako eta Zubereako errepideak aldarriz eta ikurrez, bete dira. Bai, egia esan aurreko ikasturtearen bukaeran turretik gento zen, eta ikasturtea guazteko modu hobeagorik ez dugu aurkitu la bueltan ere, ikusita gainera zein denpora gutxian, gureak ez diren bi lasterketa gure lurraldetan izan ditugun. Eta gure lurraldetan izan ditugu oraingo honetan, Xiberuan eta Nafarroan. Eta Xiberuan, Larrainen hor aipatu gendun moduan, eta Bidasoan gauza bera egin gendun, mugaz, batzurentzat muga dena, guretzat ez da muga, guretzat zubia da. Eta hor argi geratu da, Larrainen, Xiberuan, iparralde osoan, badela Euskal Herri bat, badirela Euskal Herritarrak Bidasoan aldarrikatu gendun moduan, eta Nafarroatik pasatzeak ere argi utzi duena da, bide bazterretan gure ikurrak, gure aldarrikapenak, Euskal Herritarrok errepidetan egon garela. Eta hori, nik uste lekua proposa zela, milaka ikusle hor egonda, gurea den izaera hori ere, alde batean nazioarteari begira luzatzearena, eta baita ere Espainiako estatuan ikusi duten guztiek ikusi dute, nondik igaro dan lasterketa hau. Eta lasterketa honek izan ditu etapa batzuk Euskal lurraldeetatik pasatu direnak. Aipatu duzu ez, ikasturte hasieran la bueltarekin eta ikasturte bukaeran turrarekin, eta azkenean argi eta garbi gelditu da nazioartean Euskal Herria badela herri bat. Bai, eta gure helburu nagusia hori zen, eta Euskal Herritarrei luzatu genien proposamena hori zen, apala bezain indartsua. Ze
herriak leku askotatik egiten dira, eta modu askotatik egiten dira, sentimentuetatik egiten dira, zirraretatik egiten dira, elkarri eskua emanda egiten dira, eta ikurrez ere egiten dira. Eta gure ikurra, hor bazterretan, errepidetan ibili dena, Euskal Herriak erabaki, Basque Decide, ja, ikurrinak berak hitz egiten zuen. Ja, basuen mezu bat, basuen balio erantzi bat, gure ikurra eta gainera aldarrikatuz, badela hemen herri bat, 7 lurraldez osatutako herri bat, erabaki nahi duena. Eta erabakitze bidean jarrita dagoena esango nukenik. Gainera horrek, egin batean, indarra eman dio, edo botere erakustketa bati izan da, erabakitzeko eskubide hori eskatzen dugula. Gu oso posi gaude. Oso posi gaude eta oso eskertuta gaude. Ze proposamena, jakin bagenekien, Euskaldunok, zaletasunen artean badugula txirrindularitza, eta mendiak ere bai. Gogoratu behar da, duela 2 urte, 300 gailur katalanekin batera argistatu genituela. Orain, txirrindularitzarekin, 2 froga hauetan, gure ikurrak eta gure aldarriak plazaratu ditugu. Baina egia da, eta nik uste behintzat ala jaso dugu, baita ere, hainbat herritarren ahotik, eskerrona adieraziz, alde batetik, eta ze ondo atera den dena. Eta nik uste ondo atera dala Euskal Herritarrok, beti esaten dugun moduan gure eskutik herritarron garaia dela, momentu puntual hoietan ere erakusten jakin izan dugulako. Eta kalera atera gara aldarrikatuz geurea, inorik kalterik egin gabe. Txirrindulariak errespetuz, bultzatuz, auspotuz, baina baita ere gure ikurrak arrotasunez errepidetara ateraz. Ikurren uldek alaber, argazki argia utzi dute, ezinezkoak diruditen gauza horiek elkarrekin edo batera egiten baldin badugu, posibleak badirela. Bai, eta pixka bat, 10 urte dara matzago pixka bat, honetan, erabakitzeko eskubidearen inguruko pedagogia egiten. Eta ezagutzen gaituena jakin badaki gure eremua adostasunaren eremua dela. Jakin badaki elkarrekin egitearen zale garela. Eta gainera oso sinestuta gaudela, elkarrekin espadugu egiten bidea motza izango dela. Eta ezin duguna dela herri gisa ditugun herri erronkei norbanakotik erantzun. Eta hor behar dugula indarrak metatzea, sinergiak lantzea eta adostasun eremu hoietan mugitzea elkarrekin lan eginez. Dena ipatu duzu, bueltan Larrainen eta Turrean Bidasoan mugak baino zubi bat dela irudikatu duzue. Bai, badago jendea oso tematuta dagoena hizkuntzekin moduan beste elementu askorekin harresiak sortzeko. Gu ez gaituzte aurra aurkituko. Ez gara harresi zale, zubi zale gara, eta gainera hori da nik uste gure eskuren lantze eremua Euskal gizarte honetan. Beraz, saiatuko gara harresien aurrean ere gure alegin guztiak egiten, irrifarra galdu gabe, ze nik uste hori ere garrantzitsua dela, garrantzitsua da zer egiten den, baina oso garrantzitsua da nola egiten diren gauzak ere. Eta horretan saiatuko gara gu, harresiei aurre egiten, eta beti ere gure burua eta Euskal Herritarrengan pedagogia eginez, zubigile izan gaitezen elkarrekin erabakitzeko eskubide hori gauzatu dezagun. Europako Batasunean autodeterminazio eskubidea arautzeko proposamena aurkeztu zuten joan den astean, eta, Sánchezen investidura dela eta autodeterminazio eskubideen eskaera luzatu diote alderdi katalanek. Egia da, bi herri ezberdin gara, baina egoera horrek nola eragiten digu gurean? Nik esango nuke albiste posgarria dela. Eta eskertuko nuke kaukusa egiten ari den lana. Batipat, orain arte, Europar Batasunak izan duen begira da, guztion artean alda dezagun. Sarri askotan, Europar Batasunaren begirada gehiago izan da bai katalanekin, bai euskaldunekin, edo bai galiziarrekin. Izan dezaketen kontua barne kontu bat dela. Beraz, ez dagokiola edo, Europar Batasunari hitz hartzea. Eta gu ustera, justu beste leku batean gaude.
Guk ez dugu uste, ez katalanena arazoa denik, ez gure arazoa denik, arazoa, akaso, izatekotan izango du Espainiako estatuak, zeina bere konstituzioan jartzen duen, estatu plurinazionala izate hortatik, demokrazian sakontzea oraindik urrun ikusten duena, ezta? Hori gauzatzeko. Beraz, Europak ere izatea direktiba bat, zeinetan bere barruan dagoen estatu bat, beraz, gu Euskal Herritarrok, Europar Batasunako herritarrak ere bagara. Erabakiko bagenu egunen batean halako edo bestelako erlazioa izatea, halako edo bestelako estatu batekin, horretan direktiba argi bat izatea, zer nolako baldintzak bete behar diran hori Europar Batasunak berak eta osatzen duten estatuek onartzeko, gure ustez, izugarrizko pausua izan daiteke aurrera begira. Beraz, berriro eskertu, Kaukusa egiten ari dan lan hori, ze badakit urte luzeetako lana dela, eta hortik ere, hau da, nazioarteak aitortza hortatik ere, nik uste bide egin behar dugula, bai katalanek, bai guk, eta dagokienean baita be, edo erabakitzen dutenean gallegoek. Urte hasieran itsasargia datozen urtetarako proposamen eguneratua aurkeztu zenuten gure eskutik. Dagoeneko, 9 hilabete igaro dira, nola doa? Orain tokatzen zan, eta halaxe esan gendun, fikoan, alde batetik, proposamen politikoa garatzen joatea, Euskal Herriari, ze ezin da astu, gure eskuren proposamena Euskal Herri osoari begirako proposamen bat dela, proposamen politiko hori gauzatzen ari gara, zuzendaritza bilera desberdinetan, eta baita ere, aipatzen gendun hor, bazirala beste elementu batzuk landu behar genituenak. Hau da, herria, lehen aipatzen nuen modu askotara egiten dela, eta elementu askoz. Eta gu saiatzen ari gara, eta saiatuko gara lurraldetasuna, lantzen oinarritik. Ze jakin badakigu bai iparraldean, bai Nafarroan, eta bai nola ez, erkidegoan, buru jabetza klabeetan dabiltzan hainbat eta hainbat eragile izan badirala. Beraz, uste dugu hortik ere badagoela lan bat egiteko oinarrian, eta gero, dagokiguna da baita ere, ze justu itsasargian aipatzen gendu, militantzi ereduak aldatu izan dirala, eta horren inguruko hausnarketan ere, aurrera darraigu, ikusten, zer nolako antolaketa izan behar dugun, zer nolako lotura izan behar dugun herrietako taldeekin, eskualdetako bileretan, eta horretarako ere planteatzen ari gara, barne mailan, jarrita dauzkagu gainera datak, bizkarrezur bat egiteko gure bazkidetu guztiekin, eraketaren inguruan, eta proposamen politiko horren inguruan. Eta baita ere, aurki nahi dugu lurraldetasunen inguruko mintegi bat ere antolatu, badugu bai zer egin. Proposamen eguneratua izan ere gure eskuk 10 urte bete zituen ekainean, eta gizartea 10 urtetan asko aldatu da. Orduan egokitu behar zen, ez da? Bai, zalantzari gabe, eta gainera pentsatu gendun aurreko ikasturtea une egokia zela. Gera gaitezen, baina ez atzera egiteko. Hau da, gera gaitezen, aztertu dezagun zek baleko gertaden, eta hortik tiratu eta sakondu, eta ostera, ikusita 10 urtetan Euskal Gizartea eta Euskal Herritarrok ere desente aldatu garela, ikusi dezagun gure eskuk ze leku jokatu behar duen Euskal Gizartean, proposamen politikoaren bide hortatik, eta baita ere, zer nola erantzun behar diogun edo zer den gizarteak ere gure eskuren gandik zer espero duen. Beraz, hortan nik uste bageneukala behar hori, itsasargiak hori jarri digu, norabide hori jarri digu, eta orain tokatzen zaiguna da, hori garatzen joatea, presari gabe, tentuz, letra honez, baina batipat egiten dugun guztia gure bazkidetu eta Euskal Herritarrekin partekatuz. Itsasargiak beraz, norabidea edo zehaztu du, 10 urte dagoeneko gure eskuk, badira urte asko, zein da balorazioa? Ezinbestean ona eta ederra izango nukenik. Ze badira, eta beti izango dira, 10 urte eta gero, ez dugula gehiegi lortu, eta geunden lekuan omen gauden, eta ni ez naiz zea hortakoa, pentsakera hortakoa. Nik uste 10 urtetan,
Zan dugu euskal gizarte asko aldatu dela, baina euskal gizartean gogoratu behar dugu, oin dela 10 urte, erabakitzeko eskubideaz hitz egitea, etzela lan erreza. Eta gainera, irudikapen desberdinak ere bagenituela gure artean. Beraz, 10 urte hauetan egindan pedagogia lana nik azpimarratuko nuke, gauza guztien gainetik. Eta gero, bai, jendearen buruan eta guztion buruan daude, egindako gizakateak, edo mosaikoak, edo prozesaren garaian katalanekin elkartasunetik elkarlanera egindako bide hori, baina nik esango nuke asko aurreratu dugula. Eta garai batean, zail samarra zana, gaur egun, edozein lekutan, naturaltasun osoz, hitz egin dezakegu, erabakitzeko eskubideaz, eta nola euskal herritarrok erabakitzeko eskubidea dugun, batipat gure estatus politiko berria, libre eta demokratikoki erabaki dezagun. Nek uste urrats handia eman dugula, eta orain emandako urrats hoien jarraipena eman behartzaiela. Azken batean, ezin dugu astu, gure esku etzela jaio aldarrikatzeko, erabakitzeko eskubidea, eta bai ustera gauzatzeko. Eta gauzatzen denean, gure eskuk euskal herritarrei eta euskal herriari eskerrak eman da, agurtuko da, eta irribarra ahoan denok esango dugu begira. Honetan sinesten gendun, herri bat garela, herritarron garaia dela, eta erabaki nahi dugula. Erabaki dugu, eta erabaki horretan, zer izango da Euskal Herria, zer nolako harremanak izango ditu gainontzeko lurraldeekin, edo gainontzeko estatuekin, izango da Euskal Herritarrok erabakitzen duguna. Orduan, pedagogia edo gure eskulen lanari esker, burujabetzan jauzi bat eman da. Nik esango nuke baietz, inolako zalantzari gabe. Eta gainera, gure eskuk egin duena da 10 urte hauetan, 10 urtetan gauza asko gertatzen dira baita ere, hauteskundeak, alakuak edo bestelakoak. Eta bada elementu bat garrantzitsua dana nire ustez, eta da gure eskuk eutsi egin dio. Eutsi egin dio euskal gizartean erabakitzeko eskubidea. Gaur hori egiten ari gara hemen. Eta da, zuei esker, edabidetan erabakitzeko eskubidea maigainean jarri. Eta behin eta berriro, naiz eta pentsatu, ez dirudi, badirudi bagabiltzala, eta gainera oraintxe, begiratzea baino besterik ez dago, batzuk eta besteek, hortaz mintzo dirala. Estatus politiko berriaz, lurraldetasunaz, naziogintzaz, eta bar. Beraz, nik uste hor zor daitekeen aukera leio hori ere, ezinbestean aprobetxatu beharrekoa dela. Lurraldetasuna, autogobernua, investiduratarian gaude, ikasturte honetan Jaurlaritzako hauteskundeak izango dira. Duela 5 urte EAJak eta EH Bilduk estatus berriaren oinarriak edo adostu zituzten, baina ez da mugimendurik egon. Osteguneko bilkuran Urkulluk autogobernuaz hitz egin zuen asko, eta aste honetan Otegik aipatu du lurraldetasuna aldarrikatuko duela azaroaren 18an. Hau guztia ikusita zein da egiten duzun irakurketa? Irakurketa da mai gainean dugula. Gaia mai gainean dagoela. Eta batzuetan arrazoi diferenteengatik, ez da pulsio hori akaso agertu, orain agertzen ari da indarrarekin. Nik esango nukeena da, eta gure irakurketa da. Alde batetik, era batera, ze orain, zara eta garaia ere izaten da. Hauteskundeetan eta proposamen asko entzuteko garaia izaten da. Egitera goazena joan da, egin dezagun elkarrekin. Nik uste badagoela, sarri askotan kanpora begira gaude, eta katalanekin ere elkarlan bat bideratu beharko genuke, nola ez? Baina etxerako lanak ere baditugu, Eta etxerako lan horiek dira, gure eskuk hemen aldarrikatzen dituenak. Jargaitezen, hitz egin dezagun, eta aukera lehi hori sortzen den horretan, adostu dezagun Euskaldunon artean, Euskal Herritarron artean, zein izango dan gure proposamena. Hori garrantzitsua izango da. Eta gero, nola ez, sinkronia hortan, posible badugu, Kataluniako gizarte eragileekin, bakoitza bere esparruan, alderdi politikoekin eta bar,
horretan elkarrekin aritu, ze ona. Ze kontua da, orain arte, jakin badakigula guk egin dugun bidea. Eta lehen hizkuntzekin hasi gara, ez? Eta, bueno, badira hortik argudio batzuk insistentziarekin, ez da katalanen insistentziaz. Bueno, euskaldunok ere insistenteak izan gara, urte luzeetan. Beraz, bueno, akaso insistentzia hori beste klabe batzuetan irakurri behar da. Baina katalanekin batera, egin beharreko elkarlana ezin daukatu. Eurek eruren bidea egin dute. Baina oraindik ez dakiguna da, elkar hartuta zer egiteko gauza izan gaitezkeen. Beraz, etxerako lana baditugu, adostasun eremu horiek landu, erein eta sustatu beharko genituzke, gu horretarako prest gaude, eta batzuekin eta besteekin lagundu badezakegu. Perfecto, baina egin dezagun hori, proposamen adostu bat antolatu dezagun, eta planteatu diezaiogun dagokionari. Eta besteekin batera, Kataluniakin eta Galiziarrekin batera ere, egin dezagun bide hori, azken batean burujabetza osoa lortzea baita gure helburua. Ikasturtea hasi berri da, udazkenarekin batera tripontzia, burujabetza komikia jarriko duzue salmentan, ez da? Nola ez, tripontziarekin ja martxan gaude. Martxan gaude eta seguruenik hainbatek ez, gure eskuko kide direnak eta esango dute, ara, badator berriro, ez da tripontzia, baina ezin dugu ahaztu. Burujabe, ekonomikoki burujabe izateko gure eskurentzat tresna garrantzitsua dela. Beraz, nik hemendik ere, tripontzia ikusten duzuen leku orotan bat hartzearekin bakarrik, ez, 5 euron truke, hor, milaka batzuk jasotzeak, hori ona izan da eta ederra izan da, askoz ederragoa da pentsatzea burujabetza prozesuan laguntzen ari garela. Eta badira mota askotako laguntzak, baina tripontzia erosteak ere guretzat izugarrizko laguntza da. Horrek bermatuko baitu gure burujabetza ekonomikoa eta gure eskuk datozen urteetan ere erabakitzeko eskubidearen inguruko pedagogia hau egiten jarraitzea. Gure eskutik, egunero lanean zaudete ez da, ikasturtea bukatu zenuten turrarekin, oin hasi bueltarekin, ez dakite ikasturte honetara begira, zer ekimenen bat eskuartean duzuen? Ari gara pentsatzen. Baina egia da, datozen hilabeteak interesgarriak izango dirala, eta horrek begi bat hor badaukagu, nola ez? Eta gero zerbait egitekotan gustatuko litzaiguke bi elementu uztartzea. Alde batetik uste dugu harremanen urtean gaudela, harremanak egin, harremanak sakondu, harreman berriak egin, lurraldetasun horren inguruan ea nola arilkatzen dugun, ez? Jostunak ere baginala aldarrikatzen gendun, ea nola josten ditugun gure ezagutza guztiak lurraldetasunaren mesedetan, eta nik uste hori izango dela helburu nagusiena, lurraldetasuna hartuta, oinarrizko lana, eta gero ikusiko dugu, tokatzen bada, ez bada tokatzen, beste ekimenen bat horrela euskal gizarteari aurkestea. Ez dezagun ahaztu, ja bat aurkestetik bagatozela, bai? La vuelta hain zuzen. Eskerrik asko Josu Etzaburu gure eskuko bozeramailea gurekin izateagatik, imaginatzen dut, ikasturtean ekimen asko antolatuko dituzuela, eta adi egongo gara beraz. Eskerrik asko zuei, beti esaten dut, baina edabideetan leku bat izatea erabakitzeko eskubideak oso garrantzitsua da, eta bide honetatik eskerrik asko zuei. Nahi duzuenean hemen izango gaituzue, eta estimauta zuen daia. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Zari edo eriotzarekin kontaktua izateari ere ikusten diot hori, ez? Ekartzen duela batean argitasun asko edo ezakit nola esan, eta nik amatasunari ikusten diot gaitasun hori. Azkenean balio filosofikoa duzela batean, ez? Dela bibentzia bat
agian ematen du aukera bizitzen ez, askotan gabe zurrumilo hortan sartuta ez, bizirauten, eta agian olako esperientzia potenteak esaten zona bario, eta kasu edo ezakitze batzoten, matei gutela aukera hausnartzeko igual modu, filosofikoa batetan dizei, zer daudena, zergatik gertatzen da, edo...